together, dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak. When we're out together, dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you, the charms about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together, dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek. Cheek. Ooh.
Bueno, Gabon, danoiri, hasiko gara aurtengoakin be, funeralan ostian, gero aipatuko apur bat zuek ulerketako, zeitxuran ez da zue zebule hartu, tio. En fin, bueno, gero salduko, urte polemikoa izura. Puf, baia marron. Bueno, ez gazartuko polemikatan, ez dakituen handako, komentauko apur bat zeinan aurtengo gaixa. 15. edizioa da, eta gaixa releboa da. Indirekta bada, ez gozue arrapo, ez? Apurra jente biharra dau, Que oso ondo dago apuntaikia, parte hartzia, laur metraiak itia, baina, tio, ez badau inor lagunketan, ezin ja inolako showak, ezin ja montau, eta duingikoak eta LPM-koak etorri bidea holan lagunketara, no puede ser. Por cierto, qué pesaus, Vale, ya. Osa, separa o ez dakit. Ja, ez dakit, Hay algo. Bueno, es que es gara oso graziosuak. Osa, gu berez cantamos y el bajo y ya. Así que saiatuko gara zeo zeiken, baina... Ez gara sarramarra. Ez espero asko. Hoxe ja, ziko gara, ez da. Interesante dauz, aurtengo kortuak. Eta hoxe, ez du ezer esango. No hacemos spoiler. Hoxe, espero du asko guztaikia. Ya la estamos liando. A ver. Claro, es que lantaldian gutxi dia, orduan euran artean ados jartea bekostau egiten da. Bai, eta, bueno, ze esango, es que berbaiten bu spoiler rinbio. Así que... Bueno, presenta bingo, bez? Bai. Lehenengo taldia, PZK. Bai, izen apur bat komplexua. Es que berbaiten bu, txibamos. Igual dago. Bueno, vale. Ekarri daue ja azteko fuerte, Ez dakit jakordaien zai, tamborradia iraian izan zan, eta hauz, tema pikantiak, gara un pueblo de memes, Hola ezin ja, ezin ja. Eta gainera daugo hiena beti hor, tak, en el momento, eta ja, hori, 60 urte barru, egongo gara ikusten gure buruak ridikulua egiten. Como siempre. Hoxe, a ver se geixo izura. Esto no está siendo dinámico. No. Bueno. Es que txuletia geuka baina hor jare dut. Bueno, bigarren blokia hobeto ingo, vale? Baina... Ondiok... Nos preparamos. Emoztaki hor behian. Aipaketakoa... Estamos nerviosos. Tamborradakoa izan zala... Es que quedan... Nik ez da gizepasen dako jeran, zeio. Grandes momentos. Baina, muten dau momentuak, eta talde honek batzuk jaso dau. Jau resumen. Ez bozue ikusten goiena, ikusin bidala. Bai, komeni da. Hori. Baina, que bueno, ez bozu ikusi, no pasa nada, zoin sartzen txai ikustera, eta seguramente iraieko handio botaten da bitz, así que... Todo correcto. Todo correcto. Ay, Dios. Ay. A ver, ta hurrengo taldia? Hurrengo bat txuleteatzen da. Venga, izura. Venga, va. Es que, qué mal, esto está siendo desastroso. Hor dau. Hemen dau. Es que gaukan preparuta gero esateko. A ver, hau da I+D, improvisación y disimulo, vale? Dale. Hurrengo taldia, LPM. Ufa. Bueno, es que la polémica está aquí, entre nosotros. Vamos a huir de aquí. A ver, se jarri du. Bai. Es que, claro, txibamos. Igual dau, txibau inbida. Ez, bota inbida, hue. Ez du txibauko. Ez du txibauko? Ez. Vale. Esan du?
Erreleboa eta testigua. Oye, aquí, qué desastre de público. Qué mal. Txalo apur bat, jo que Ya, Bueno, LPM ez dutxi bauko, baina frakamotza bai. Frakamotzak... Honaik, elkarten mozue etxeko lanak topagunean ninja, tipi barruan, ja daudana pentsauta, no puede ser. Desventaja. Nik honekin bakarrik, talde honekin esangot, hay días tontos y tontos todos los días. Eta jazta. Bueno, a ver, siguiente. Eta de la rima, azkenengo... El dramatismo. A ver. Qué horror. No, Izura. Ez dramia etxe guztaian, estresa biten naiz. No, neri me encanta. Nei ez. Bueno, ikusiko zue, dauzela grupo barregarrixak, eta grupo honek hartzen dau todo profundo, eta oso polilla izan da, neri asko gustau izat. Neri sin más. Eta hori itzbarik gelditu garela, ulertuko zue, Izura, tío. Hola da. Datorren urterako no nos llaman, Así que hoxe, hau da lehenengo blokia. Bai, hasta lehenengo blokia. Vale, eskerrik asko. Hori, somos ratoko perdian daukatu da, Guai, tan, desfaz. No jodas. Tamborra eta gero nahi zakordiken, ezekin. Ez, nik tamborraiakin flipa binen, asako jende gazte. Ez da gitz, ikusten da relego generazionala emuten da bilela edo. Ja, eta konparsa barri asko ikusten dia, ez? Gisa da. Bai, tia, ez ikusi zu goienako reportajia? Ez, ega? Horbe ikusten da relegoa. Bueno, hemen danborra altzotan daukotzula, ze moduz doia? Ba, ondo ondo, azkenian oinatikuak, eta honeik betiko, Oitxurak, azkenian honeik betiko oitxura honeiri, relegoa emon bixate, eta, orgoiatzak. Bueno, zuk danborrik soinean ez, baina banderia daukotzula. Bai, eta gero udaletxean nola sakudiu ingu, eta samielak izango dira. Bueno, saldi ginen ibili hostian, hemen zaz, irribarre batekin, herrixa agurtzen. Kaixo. Ja, gisa dira, gauzatzuk aldatu dira. Baina beste batzuk, igual jarraketan daude. Gisa. Sukaldaixak jota guztua euren saltzan. Jode. Danborreluak, puruakin, eta kantinerak, txukunena. Eta kintu ape urtetik urtera relegoa pasaiken daue, eta horrekin batea deskoordinazioa baita. Buah, eta korrekin zan txosnatako konpartzen urteten ginean. Hori behi izan zan, Bai. Berrurrengo generazio batzuk hori atzeak hartzen dagoen. Ja, gisa da. Eta hori izatezula, beste leku batzutan relego hori emuten azten da. ¿Está Elena? ¿Qué va? Nunca no berriza. ¿Qué estoy de joputiak? Bai, zu normal utza, nire relego aldaketa eskatu bizu bat. Nik mobiuko izu eta arixak sindikatuan, zati kola zintxosku tratau. Zuek, barriketa gutxiu eta produzitea, ba. Azia, punta hau txabalizo ezetako, ana getxikintxixo beti. Inutioi, garadia, india izan da. Dirua galtzen gabitzak
ireatik! Inkompetentia, inutioi, ez toko baketa nola herramientia. Dios! Kompetente alaku hoi! Zeabil, inuti alaku hoi! Produkzioa, produkzio. Azkena! Fuera, zu normalan butendo, zu normala aiz! Tomar por culo. A la puta calle. Behatzi urteko un behate zu baino bote egin dau piezak. Baina basura, tío. Hostia, gau izuak. Bueno, tranquil, hau tapauko izuzela bai. Zeue, batu hau eduan hemendik zetikoiko jefiek ezintzuk ente hau relebua bukatu artean. Ik, karri hori etorri nahi. Qué buena, bukatu relebua. Lortu zu jefia senteaitea. Aupa, jefe, oin zuen txanda da, ahi bat testigua. Entzun, ume, bilobetako zarrena zara eta ugarte familixean historixia jakin behar dozu. Baina, ze kontau diostazu? Dana! Gure familixian historixia, errelebo konstante baten historixia. Oinatiko lehenengo gizakisak, homo ugartius zituan. Ugartetarrak urte luzez kondian laguntzaileak izan ginen. Ugarte, pentsauxu bat, jake behin mondra erregixuan, altxula bergara errez, por innovar. Gara jartan etzan hain samurra, alde batetik bestera fatia. Eta noski, bataila danek ezin jia irabazi. Bueno, bergarakoa badatorro. Puto pesa, tio. Etxeitxa, baina... Gara hortan ez zuen nolako, eze. Hemen zeinek daki historixia. Zuk, alanik. Soldadu izatetik, soldadore izatera pasaguinen. Industrializazioak fuerte joeben oinatin. 18. mende bukaeran, Ulma sortu geben. Ulmako ugarteatik da. Y noia, esto que gusten ya ere xeukela. Garren hamarkada garai oso ekintzailea izan zen. Ugartetarrok hainbat herri ekimenetan egon ginen parte hartzen. Bueno, igual ez horren beste. Perdida la esperanza, perdida la ilusión, los problemas continúan. Garai gogorrak izan ziren. Droga kontuengatik kartzelan bukatu neben. Eta lekukua mantenketako kabelen zan leku bakarrean sartu neben. Oin, zuri emuten dutzut, familixako lekukua, historixea idazten segiteko. Ugarte.
Irakatza, ja, Julio gontzen dienien, izin dia, eseit, kordakin eseit. Urtean egon, bale? Bai. Hemen gauz berriro. Aixi, kaiate. Ez que... Gainera lehenengo filan jarri da, que cabrón, pa juzgar. Bueno, a ver, lehenengo gauzea. Lehenengo blokia ondo. Hai, ondo. Ondo labur bildu gauzak? No, bueno. Bueno. Dana ezin askatu. Ez, hemen gauz. Hori, ez mucho pedir. Bueno, urrengo blokia. Lau grupo dauz. Lehenengoa, Ready gauz. Izena apur bat pasau de millennial, baina, bueno, buen intento. Ja taldean izenak pistak emuten dozku de la edad media. Bai, apur bat, igual erreleboa, zueiri be... Bai, bueno, plantea, baina, bueno, no pasa nada. Hemen dana onarketan du. Bai. Bai, apur bat bai. A ver, polemikarik ez, Ez. Vale, ya. El fondo norte... Vale, ez, respetu dana, Urrengo... Venga. Vale, bai, joder. Urrengoa, de pus... no sé qué. Brothers. Brothers. Es que ez dut apuntau, joder, laburtu inot. Eta hontan ikusiko zuen eraitak beti esan doztan gauza bat, txikinan nintzanetik. Eta da, kirola ikia apur bat txarra dala. Porque, bueno, kirola ikia mozu lesiona huiken zara. Me ha pasau. Eta... Nos ha pasau. Joder, Izura, joder. Ai, anekdota. Izura futbolian oso txarra zan. Eta behin baloi bat kontrola iken ankiapurtu, A ver, baina nien esartu zurekin. Vale, ez, barkatu ezket, hor ninxat. Bueno, hori. Eta hortaz aparte, Izura, zuk esan dozu hau. Bai, apur bat, slow-mo erabiltiana... Apur Pasado de bat, moda, no? 1800, bueno, ez zialako kamara existiken, baina apur bat... Oin dana da, speed up. Baina, bueno, no pasa nada. Ondo dau, Gustau Ixaku. Ez que martxa hontan, eman aldixa jarrebi batzaldeko zeiretan, ze ja dauzkorto batzuk diala... No puede ser. Eta hurrengoa, kalabasa Izura, amazko Gustau Ixatu zori. Boa, niri hau, Gustau Ixat asko. A ver, Ze Izura zeba. dau pertsona bat, bueno, leku honetan dau pertsona bat. Oinatin asko dauz. Zuzei askaletik, iten dozu zure mobidak, zure egunerokoa, eta egin za, jo que se, ostiralian akerrera, eta aurrekoan ikusi notzun ez dakizeien. Ez que oinati, que kotilla somos. Zela akitzu hori. Nos encanta. Badau baten bat beti hor dagoena. Bakorto honek oso ondo azalketan dago hori, asko Gustau Ixaku, Izura. Zuri sobre todo. Eta hurrengoa munduko grupo onena da, segure kuadrilla da. Hemen dauz. Eta da, Abendaño Films. Oh my god. Es que, karo, parte ez du hartu. Cameos. Hemos puesto la cara. Así. Bai. Nos han obligado. Eta oso ondo da, osea, hori bota biozue. Bueno, izan bigara apur bat. Bueno, a ver, es que, bueno, no voy a decir nada. Baina oso ondo dau. Así que ya isildu ingo gara, que nos enrollamos. Eta bigarren blokea. Hementxe, espero asko guztaikia. Honetan ez tozuel horik hartuko. Hau bastante ritmillo. Ale, gero arte. Ez dakitzu ez pasau xaten etxean. Eskatila, ze hostixa, ze ordu. Eze behiken lotzabakua. Zua labia hoien dau. Gaua lantza izan dut. Jo, eta lehena zela izatezan? Hola, Arantzazu. Kaletin ator. Tremendako disgustu bakot. Esan doztai kalia,
morreo baten zeuzela, en el ángel de la guarda. Beitu, ni ez da ize pentsauia. Zuk ikusiko zuzetan zabitzen, gauza esango dut hori bai. Gauza bat esango dut eta nahi kasoin, Hemendik gora, guzun dana. Hemendik bera, ojo. Neskak, bale ja, hainbeste mobilta. Ondo, miak emute oso. Zuek, akitzuen ere azkenengo publikazioan 1000 me gusta eukiotela. Zaziko duzu? Mitu. Ostra. Ikusi zeigo dauen, influencer honek. Akordati zai remen kinaseko maisuakin. 10 vuelta! Hasi salto! Pro! Apesis! Atzoko rutinia, bale? Bartu batzuk? Pasada musikia? Pasada bat. Guk arranan rip. Barrikada... Quevedo ez da idazle bat? Hori, idazle bat, ez da? Idazlea bai, lehen bai. Materiala eta dirua betiko kajan topako juk. Aspa, seguridaiatik hiltzea lan duixu. Eta asterokuikok banaketako. Ta lana, ondo ineskeo, dirua bertan egongok. Ondo aukeatu lekuak, eta argi bili. Suerte.
Xekoa sensazioa, xebatela betik, tipo bat nire atzetik. Eta gaina flipa egin abik, ze betik pertsona igual hau. Eta nila hola etxua jarreketea gura. Esa ostaten. Dirua irabaztia gua baian, arriskua esatzen. Eta informauta guan, bakian zixoan. Ezetz, zentik isua, baina eskezetz. Nik presiño honekin ez eta aguantau, eta agobia hotena. Ezetz, zentik isua. Pasaiten jaeko estat, baina ez gura berriz ikusi. Eta suerte zabil, zeia baxakoa diretako arrelegua. Kaixo. ¡Haren años es! ¡Tipitapas, tipitapas! ¡Tipitapa, korrika! ¡Tipitapa, korrika! Aurtengoan be, aiau da korrika baina tira. Badatorrela! Badator korrika, badator! Espainiar estatua! Espainiaren alde! Espainiaren alde! Oiena telebista. Hemen izan zen, atzo, korrikak errelego hartu zuen lekua. Ez dakigu zer esaten duen mezuak. Non dago lekukoa? Guazen, kalera. Eta zu, bakitu zer pasa hoxako lekukoari? Bueno, ni kontralde, por supuesto. Hor, tunelian igual hola sakuduko behin oso fuerte lekukoa eta galdu enbezan. Bale, gaurkoz nahiko egin jo, ea relegoa gulu. Aratu dituko xago ez da nabien. Zenba gramo dako lekukoak? 3 aukera. 3 urtsuntxan pixua. Zorion txugaren lekura! Elefantian agina, behidan txirulian pixua. Joder, txori bat. Azken urduko berria, 24 ordu baina 20 galduto oian lekukoa agertu da. Bixar, eguardiko 12an, Oñatiko plazan, mesua. Hora hemen oin bideoa protagonistena. Hemen gauz goiena jatetxian, ian, etxian, lekukua berreskurat ostian. Aekak debiken dozku durban. Hainbeste kantauta dako tegarrixa. Guazen ikurrira ura datera. Sartu burua, bufalo. Sartu zerua, bufalo. Ni naizelo, bufalo. Eguardion daloi, gaur Euskararen eta Euskaldunen alde iteko elkartu gara hemen. Hainbeste denbora eta gero, lekukua rekuperau du! Oin, mesua erakurriku. Izura, tontua da! Abe! Hemen gauz berriro.
Izura. Ya me ha caído. Bai. Berriz, Bueno. erorikoa. Beti. Urrengo blokia aurkeztuko, lehenengoak jango berdia, eta bueno, ze esan talde honen inguruan, asko gustauxako? Nik gauza bat esan. A ber, Izura. Gauza importantea. Urbina, kenduzeke tragia. Bandako Bandara tragias. Korto danak tragias. Lo tragiak initxe oso? O zela hoi asuntua. Bueno, urrengo taldia, baltzardi dia, eta honai be dramatismoak askokin datoz, Izura, zepetza usatu hori? Neri hau etxa guztau. Nien hau draman alde. Bueno, niri asko gustau isat, eta proposamen batekin gatoz. Hangover beti dator broma askokin, humoria, eta talde hau kontrara beti muy dramatiko. Así que, datorren urtera begira, aldatu, aber, zemo zabitzain kontrako estiluan, aber gai zain. Eta bueno, atzenengo taldia, Izura, izan da guretako un shock. Rokan ORL, elkarrezi alzan deitu, segure irakasle danak dia, estupendo. Enek isen sekta bat ainurrin alzala jau. Oso arro gauz, Oso arro gauz, txalo bero bat, gure irakasle danairi. Akaboteko zehoz esan biot. Mikel Zubia, zu bertako on irakaslia, garai baten ikaslia, zein jozu elkarrezien. Lehen etzian hain ondo eruaten. Bueno, hori uste donik. Oin danak transformau da. Oin transformau mindia. Oin planak iten dabe batera, oin kortuak. Bueno, hor jareko. Urrengo blokiakin jareten dutu. Naskatu da zaude zure 57 urteko semea etxean edukitzearekin. Egunero aguantatu behar izan eta jaten ematearekin. Ezin duzu inatin etxe bizita duin bat erosi. Badugu zuretzat irten bidea. Zubipe inmobiliaria. €500.000 truke. Ezatasuna borborrean duen 3 paretateko etxebizitza. Beltza beti elegantziaren seinale. Eta gainera, bizilagun eta guzti. Promozioan, zureak sekula izango ez diren, garaje bikoitza. Ez galdu aukera. Eta bigarrenik, punta-puntako segurtasun neurriak dituen izugarrizko txaleta. Ez egin iluziorik. Ekoeraikuntzan oinarritutako eta 200 metro karatu dituen duples argitxu. Soilik 2 milioi eta erdiren truke. Arte urbanoan oinarritutako diseinu paregabea eta neguko egun hotzetarako prestatua. Eta azkenik, oinatiko arribitxia, 11.000 baloratua. Prekaritatea! Zer da hori? Igerileko pribatua duen, ikaragarrizko etxea! Ikusi duzuen bezala, oinatin badaude emantzipatzeko aukera ugari. Errelebo generazionalaren gintza, zurea da. Deitu 6-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8 telefonora.
Gaur lanea zela hoia da. Baka ez tokaitxa batia da. Lau releboka jarri oztai, eta... Ni erreleboi topau ezin ja, eta hi berriz relebotan itxota. Hazin behako gara, gaur launpila dako. Guazen ba. Ba, hori, saltzen dut hemen. 5 ordu, más o menos. Más ordu, bai, gora ez. Hoixe, asko berdurako dugu naizela, Venga! Zer modu hastia? Pasadan hastia goi hauta izeben, lanpetuko. Betiko moduan. Amaiur, kontuz, jauzi barik? Amaia, ez kendu jostailuan eskatillari. Beti ibitzen da igual, beti ibitzen da igual, Bueno, Arroa, montanontzun, lehera zirela hortan puntu dela oinoko gorako, herrerako. Topea ibiliko da. Bai, justu ontxe fan da urbixaldeak horrek egin entrenatxeko eta, bai? Garrantzi gaur leire nerea eta kuadriakoa gelditxuta, oza, jartzeko, zela ibilikoan. Bai, uste duen denukien da baina, hileko lugarren osteuren, zafaixo gien da behar da. Hori da. Abea, Maiur, kontuz, Zer, gantauzaia, buruzu, menendetia, txoixo, kaioa, venga. Bai, kaixo, atzalde hon esan. Bai, ez dago bastuta, datorren asteako. Bai, zer dinon bezala. Itxo, inazen onditxo bat. Bai, pasa! Baina, ze? Hau be bai? Benetan? Nago, buruzu zeo ze? mantzanilla bat gaur tripak apur bat nahastuta dakot. Mantzanilla bat mesedez. Ez dakit, Uste dut, errelagoan jotu hau eskutatik joan jakula. Nere txanda? Bueno, urrengo blokeakin jarraitu bihu. Lehenengo taldia ibili taldia izango da, eta kasu honetan apur bat aipatu eskue txeko lanak banaketian inguruko gauzak, gure ikasle pixuan bastante ondo etorriko sana, aunque itxuran ez, bideo honetan baino txokuno dako etxia, no sé. Igual, zeo se planteo biozue. Bai, komeni. Komeni. Aipaketakoa da baita, igual edadia, hemen berreleboa bultzaketan du gure edade inguruko jentiari, kortuak itxera, ez da inzaia, gure kuadriakin badau, edo zeinek aldauin, así que... Eta bueno, urrengoa Pictures izango da, kasu honetan
ikusiko zue oinatiko pertsona oso garrantzitsu bat, beti oso jatorra dana eta apur bat bere konfort zonatik urteten dela, ez du gehiago esango, igual pistalarreien mundu ja. Eta, bueno, larri bezin esan, ze dan bakan gure epailia da. Eta, a ber... A ber, perjudika bai mezko. Hori da. Eta azkenak handikaldekoak izango dira. Kasu honetan, bueno, izura. Ze pentsa izatzu talde hau? Zein zan, hau. Bai, eske jarri dut galdera bat, zura. Ze pentsa izatzu? Uf. Eskasa, hau. Bueno, zura, eske negatibo. Datorren urtera begira, apur bat. Reflexioa olain jo. Bai. Pero gauzatxoak eta xo. Bai, aber zuek ze pentsaien da zuen. Eta hoxe, ja... Ja bukaerara egin gabez. Bai. Honen ostian beste bloke bat eta... Eta listo, habe ze pentsaien xatzuen. Gaur, oinatira etorri gara, bikotek etxeko lanak banatzen dituzten arazoetaz hitz egiteko. Orain, pertsona batzuk bilatuko ditugu kalean, horretaz hitz egiteko. Maiki, kareko ez da segura, homez. Bale, Josu beste zerbait juraz gain? Ez, venga, txakareko. Kerrik asko. Batxa, bai. Hartu ura. Da hon, fanzatez fregau baitea. Maiti, ez que aurrekoan ez dakizun jefia, ez dakit kontadotzun jefiak inaukinen movida hori. Ez, Jo, esan ostala, azte bukaeratan belana inbiotela, tio, eta, jode, Bai, zea, zela ikutu zegorak. Maiti, komuna. Berriz, tio, jode. Zurito gaino esatzu ingoan. Orduan guarderixora eroan gu? Ba, pentsauko. Zer, esto sartzen usaina? Ez. Mierda. Gure aita, errementarixa zan, espatagilea, ona, oso ona, onena. Ditudan oraitzapen goxuenak etxeatzeko burdinolakoak dira. Bertan, ikusi eta ikasi. Klink, klink, klink. Ez dadila aria eten. Jauntxuak etorri eta eurondako lan ikia agindu otzain arte. Gure aitak ordia, bere printzipioei mainukiari bezain estu heldu otzain. Baita garesti ordain jube. Jauntxo madarikatua. Ordutik, lekuku hartu eta espatarik onenak iten saiatu naiz. Helburu jakin batekin. Inigo Montoya nau. Nik akaboian nere aita.
prepara biltzeko. Ez duzuen beharrik. Inigo Montoya nauk. Eta ez tokaria eten! Ah! Euskal Herrian mitologia eta kondairen lurraldia izan da beti. Baina batzutan, honek egisa bihurketako arriskua goten da. Auskalo Mendin Arantzadi elkarteak topautako eskuizkriu batzun arabera, oinatin zorigaiztoko txampon batzuk omendauz horreta. Ugarte generalak, azken karlistada ostian, 1876an, kutxa baten gordeta itxizituanak. Ordutik ez da uinorkeri, gaur arte. Ostia, zima gauza zazaken. Ia, nahi karoak izan batxuke. Ni bat hartu goxuat, ez token teauk gauzako zatzak. Goiduk. Dale. Gure hartzeko sekretu hauk, Bai, itxo kontako, Ostia, moi eta bixo darno esku hauk. Ostia, hilanea famina. Bai. Ja, oi! Berandu inaik. No me jodas, puta. Berandu inaik. Se pasa etxak. Se pasa etxetak egin. Nahi, dale! Ontxe goxu berba. Torrela eskumunan ekin. Bai, ondo hau? Torre. Ben hartu goxu. Ja, gatu, ez tokoi. Akordai Jason ekin. No jodas, bai? Aurrekoan hartu goxuana. Bai, suerte txarra muten xabaik, tio. Lanek izan hau, eta xostak, Imposible bakela hartuik. Etxo agura ikuste berriz. Txorra bai izan biok. Ibaio. Kepan movida danak papeo iso. Etiku ahi. Hau, eran bioko? Zizixua, pira emina, okeko asunto esokat. Zok, oke. Oke, oinatiko kalekatu alkartia. Oño, ya. Hombre, pira emina, okela. Ya. Hostia, no me jodas. Vale, ya. Baizo que nao, ez? Zedo. Alkoholemia eta drogan kontrola. No me jodas. Igual, kepak arrazoi eixau. Mierda puta, tío. Toma por culo. Hola, Hostia, si desconfigura bicho está aquí. Y baina sí, beste gemelu bai, no? Atza, León. Tira a ti. Ahí. Ahí va. Oso ondo. Opa, que le rames es. Ahí. Hortxe kamixuak. No me jodas, si berriz puta mierda vueltan. Puta mierda, honekin zeo zeimiako xoak. Udaltzen eta jaeko xoak. Hostia, ziarrezko baina? Haunetako! Bueno, ya atzenengo blokera jau gara. Polemiki dator. Bueno, duingikoa dia lehenengoak, nik asko ezin jot esan, ze... Ba, bueno, you know what I mean. No, ez dakitue. Ez dakitue. Joder, Gabonetako bideua. Ah, ba, esplikau. Nik ezin jot esan, izura, zuk esan. Ze pentsa usatu duingi.
Duengi, niri, pentsauxat, The Office euskalduna. Ulertuko zuen. Oso guai. Ez que, klaro, lehenengo itemu berba, spoilerrak iten du. Así que ez du gauza larri esango, baina bueno... Esaldi bat bai, ez? Venga izura, esadia gora dago. El pueblo unido jamás será vencido. Ulertuko zuen. Esan imine. Vale, eta bigarren taldia izango da Ulia Gora Sinema, H&S, eta gauza bat esatiarren mesedez. Akerbe kontutan eukie, oinati ez da boga. Analizado de taberna, bueno, ikusiko zuen. Es que nos txibamos. Bai, txibamos, baina... Eta ja, azkenengo taldia izango diala Anape, betiko mouan. Itzbarik, eta eskuan fetitxismo horrekin, ez dakigu. Eskuetan... Baina oso ondo dau, eta listo. Hau izango zen... Azkenengo blokia. Dana, espero asko guztaikia. Eta gero baia sarixakin azten gara. Interesantiena. Hoxe, ontsa arte. Disfrutau. Haupa, jefe. Oin zuen txanda da. Ahi bat testigua. Aurrea! Mikey, Miguel, Michelle, Michelton. ¿Qué pasa, tío? Increíble. Top 3 relevo favorito. Miguel, apriétale, zapurtxo bat gehiago ez dutu. Kriston numeroak egiten gabitz, tío. Bueno, zuek ez duzu igarten, baina nik bai. Jo, haberrola jarraiketen duzun, tío. Gauza bat eskatuko du. Segi hola, Mikey, tío. Segi hola. Eta pirau ja, nire ofizinatik mezez. Zelako ondo oian, tío. Langilla kriston roiua dakoi. Éxito total. Dana ez doia ondo. Aurkon Julien Muñonek eskua moztu eben makina baten. Bueno, beste eskua dako, Osea, aparte. Salaixuak, delakos. Ja, bueno, eske hori be... 700 euro kobreken daue. Minimo interprofesionala baino piti bat gutxi du da. Jo, zelako suertia goin. Dia zoriontsu hain txikin, enbidizia eta dena moten dut zai. Despediuta zauz. Pasa txarra. Agusi? Kontzentro bigara bentatan, Viagran eta tornillotan. Eskerrik asko, txiki. Aluminioa alaltza. Fitxauxo, enkarrago bat? Venga, Mike, ez tutu! Mike, bezua, bai. Nazitxuok, baina ne nazitxuok. Zukarra, hostia! Ikusi Julian Muñon, paloma bat emutexok. Ez ki hueltxako, lokatzen da bajaitia. Lanetik bezarkatu torteten, lagunak izango bazi jo moura. Eski inkri. Hoi, etxoiak organikora. Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Jauna, de juniostazu! Bai, hiru larri xakoat, eta oinatik inbertitia pentsau isua. Kristo merkaba xaukela. Ba, ez da gaina hundixia. Baina horreina ez, lelugoi! Horkatu! Tabernana! Karri horko artxibo horreik. Vale, hemen xakoat, Iñatiko taberna,
eta euran jabian listia. Consuelo, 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 consuelo. Ahí va. Oñatiko tabernari bakoitzak lekuko baxau. Eta ni, ena gutxi izango. Mikel hori duxa? Hore gaspaldi jaitzi bari. Joda! Bai, ez da. Ustia, Hemengo jarri aldatu zuai? Aldatu, kauen. Zurruz. Zugorri. Zukena. Zutxar. Puta madre! Lucho callas. ¿Quién? Jauna, topa dut taberna bakarra gageran dara oinatin ondiok bere jabia aldatu gabe. Ahí va, eta ese karri vuelta. Hostias. Berandu, nik erosi dut. Amarrak dira, kafeina biharrakot. Ze, atzo lia ala? Hauri, atzenean behan du xamar, duingin kortua ikusten hasi nintzen, eta atzenean kortua biharria pelixa zala. Ei, apa? Ba, zela fandoa? Ba, gaurko gabe mobido xamarra izan da. Berriro be? Bigarren linea galdi dau. Ze zate hon? Imagina hau, enkargabak jota desespeuta neurri radikalak hartzen daitz produktivitate goteko. Ai ama, barkatu. Jota behan du nator. Aste hontan eskatila tokaitzen txat eta eskolara eroan behar nuen. Baina ez dian behatzigen sartzen? Bai, baina kotxean jasarri eta esatozt. Amatxo, kriston mina mute oztai. Berriro? Bai, baina, klaro, niento bai kikia hau. Eta ezin oso imaginau benetan, Sirenitan 5. pelikuleak zelako mina injauen. Itxaspean, itxaspean, inorrez ditu arrainak frigitu sartenean. Sartenean! Bueno, bixar, animako zaio? Noski baietz, robot batzuk ezin oskun guri errelebu hartu. Arrazoi dana akotzu. Bixar grebara! Ez da posible, ezin liteke, robot batzuk gure leku hartu dute. Kaixo, hemen nauzu laguntzeko, utzi dazu zure bizitza hobetzen. Suntxito, suntxito, eraldatu, eraldatu, modernizatu, modernizatu, suntxito!
Bueno, eta kaboteko aipaketia talde bat kaleratu izan dela, denboraz luzatu dialako, kontuz kortuk deiketan da taldea, eta oin botaku eurak entregautako kortua, naiz eta esan dan mugan, iraupenez luzetxo izan. Eta hoxe, baina publikoan sarixa baraketan ebireko de hortik, suponik jendot. Eta papela beteten dozuen milartian ikusiko kortua, eta ostian Maken omenez eta Tiago omenez pare bat korto ikusiko ditu. Eskerrik asko. And every Lulu bell goes. Every Over and over I keep going over the world we knew. Once when you walked beside me, that inconceivable, that unbelievable world we knew. When we two were in love, and every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold. Now over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love me. And every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took, it turned into gold, but the dream was too much for you to hold. Now over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love me. Over and over I keep going over the world we In Napoli, where love is king, when boy meets girl, here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Mundu pikutazioak, martxantan duna kago bizu. Tranquilo! Amerikano honek eta teknologia konpondu bizu ziskoa, hombre! Estinzinoa. Hauxe koloria guztaitxat, eta neurri xebe, perfecto dakot. Hauxe eroan biot. Ipineko estazu, mesedez, eruateko. Ikusiko? Ai, tximizaute, timbria. Ai, zeinan? Garraiz. Bai? Ai, eskerrik asko. Buah, que buena! Atzo eskatuta ja, iausat, buah! Dau? Zer dau? Dau, berriz, haundixa? Jo, dau txiki berriz! Jo, baina ze kolore dau! Bo, Mertxe, Indiana Jonesen estrenua, sinistu alon, Hollywoodekan etorrika Harrison Ford zu. Inea, ma, hausti izan dira, hausti. Bai, pero ya beti duzketik. Boa, kriston pelikula zara, erra benetan, hain tipo baina Harrison hau, hausti edo. Latigu gaur, Bueno, entra. Zer, pelikulatxo bat ikusiko? Bai, a ver zer dago. A ver. Traición... Testonazo, es... Puf, qué turno. Clanes... Hau zer, demolixo izan da. Aventura, Ondo goiatzak? Ondo goia. Aurreko rotondan, segi aurrea. Vale, oidok. Ondo goiatzak? Manuel, GPS jarraio hostia. Nauzer! Hostia puta, galdu gaituk! Bai, venga, venga.
Basua da la botella? Nahi botella, mesedez. Ni pago por tu. Epa, zer, pentsa duzu gure artekoa edo? Ontsa erantzun behar. Erantzun? Akordaitza aurrekoan. Ez dutela akordatzea. Bani, ondo akordaitza naiz. Beitu hor zure frentia, zuretako muko mutikua. Txulo hori? Bai, zuretako Bueno, mesede. Bai. Ez, hori ez. Bai, gerturatuta esan zerbait. Txulo horrena? Baiet. Ez, Pan. enoia da horrena. Baiet. Bai. Et je me retiens. Je t'aime, oui je t'aime. Alde hemendik, ez da gura ez zer jarrikeik eta. Egongo da, bolita. Zelan liau zinan horrekin? Ez dakit, akordo bena eziken. Tratuko dirua.
¡Puro yo abajo! ¡Madre bandera! ¡Córdoba babulla! ¡Flipa fuera! ¡Lárica en todo! Brown, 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 beste komunik etxak, hemen inbiko xuak, oraintxe bertan, dana ustu arte. Baina, zer da hau? Bomak! Bomak, revista honek du izena! Bomak! Kaketeko proposena! Bomak! Entrevista sakonena! Bomak! Argazkiri politena dituela delako! Bomak! Baita! Normala da horri hau, begatuta egotia. Olako mutiko guapua, izan da gure herria. Lefada, lefada. Oro ez! Papelik, etxaz, papelik, etxaz, papelik, etxaz. Hermes xapua! La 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 la! Se pasa etxako inguan. Don Ramon! Bizitzia mierda bada. Dana okerren aldaketan nabil. Ontxeta agostan mierda bat. Erabilera bakarreko zotz antonimatzaileak! Hau sekula txapaitin zuei? Ja! ¿Qué pasa? ¿Zera, No, bai, ondo, eta, ondo, eta. Txekuak eta ondo? Bai, ongaitu. Bai, bueno. Ega. Puto gini, beti jota majo xauk, tío. Ja! Iñi, ¿ze xau? Gilipollas, tío. Jo, tio, ni guztizu bat aurrekontu partare hartzai horrek. Puta madre, osena. Hola, risa y herramienta ezberdinak egutezatzu. Atzea con el discursito de izquierdas. Herri hontan falta itxisokena hau, ziudad deportibo bat bereza on. Gantzak honek, beti hiu. Txutxinen izenian, taldekea da. Praza
zineto honekin me kantzaute. Pika bakarri zuen galanta. Zizate hori. Gaurko nunaleko igoria. Bai, udarako bere bilen igoera bere bizikoa izan zen. Ados nago atizkide. Nun gauz, tío. Galduta dautzagu, tío. Faltatxa da gena, Mondrako eskinetuak. Puto Don Ramon? Ze? Ni be onanak, baina ne limite xegoat, Bueno, jabukaerara jau gara, eta sarixan banaketakin hasiko gara. Lehenengoa antolakuntzari, izu? Hau da, objektuan erabilera zuzena edo onena, eta malez fraka motza ere mumiexakoi. Txalo beroa. Así que mesedez, torri ona. Igo favorez. Diplomatxua. Dauz. Bat. Kaixo, Iza. Txalo bat. Torri ardira. Torri, argira. Asma honun dauen lekukua. Eskerrik asko, Iza. Gaba dano, jan desiaiken hori iteko. Bai. Urrengoa? Urrengoa, izango da aktore onena handako sarixa. Palomak! Jan Ander. Zeoz esateko? Erdira, Ona. Ikusten dozu markak? Bueno, eskerrik asko dungiri, eskerrik asko LBMri. Eta... Oi, nervioso jartzen za? Ez, nervioso, ez. Bueno, a ver, guri, bueno, nahi personalmente, laur metraiak itia, iruandoz, gente inkararri xezoketa, dungi, aldateko, LPM, beste aldateko, eta, bueno, aritzoian guren baita, gaur ez gurekin, baina, bueno, hau, behantzako. Eta, bueno, hurrengoa, publikoana da, hemen, mesedez, tensión. Ze, empate bat egon da. Oh my god. Eta empate polemikoa baina. Polemikoa da. Bueno. Ai, esan ingot. Papelian da, bueno, esan ingot. 26. Ojo. Ez, 27 uste. Bueno. Bueno, empate. Mesedes, bai, redoble de tambores. H&S eta bendaña! Ez da tongo, benetan, ez da tongo. A ver, etorri, mesedez. Importante, sarixa banatu inbio. Así que juerga batera ingo guro suena. Poteo banatua. Etorri, jo, Etorri. Talde bakoitzetik bat, o bi, o guro suenak. Venga, ai. Dako lan bakarra eta aztu ikenxako. Zura. Ai, bueno, ez que zura. Ez, hartu horti beste bat. Ez, hartu dut. Vale. Hartu bat. Bueno, diploma. Zeoz esateko. Hitz batzuk, a ber. Ne ustez guri hobia, bueno. Eta Aker? Aker, txutxapaldu, eske.
Bueno, nik ez dago larri esateko, lehenengo urtia. Kontralde, por supuesto. Eta oin, bueno, apurtu indiazue, diabozue. A ber, Baina- igualeko balidua da, tranquil. Baina itxo, bueno. Ai! Urre urterako bi imprimiu bidea. Por si acaso. Por si acaso. Eta oin, paimaiari eskatuko xau bigoteko, ze azkenengo 3 sarixak banatu bidea, eta urran iritzixa eta salpenak eta erabakixak esplikau bihar daue. Bai, guk teknikoki ez daku iderik. Guk ez du eskurik sartu, Osea, abendaino zuek izan zartu. Ez da izan gure kulpia. Ez. Ojalá, baina ez da. Así que, epaimaia. Buru hau. Ja, hori. Bueno, Gabon. Guk erabaki du 3. sarixa mutia tematika era desberdin baten lantzeagatik, kalidade teknikoagatik eta tentzinoa sortzeko eraiatik, musika eta plano erabilegaragatik eta interpretazio txukun eukiteagatik 3. sarixa The Push Brothersentzat izatia. Bueno, mila esker, ez genuen espero, eta baliabideak mugikorra, eta amatxoko hausak, eta hori, gero gauzotxoan daitezan, gaur rentatu naiz Perosin mobidiataz eta palomak, eta nahi diet apoioa eman, zentzu horretan, eta aurrera segizazue, eta beti umeretsu eta lanian, beste ikan gabe, bale? Ni esker. Neito koxatoin bigarren saixa mutea, eta bigarren sarixa eruaten daun lanak teknikoki oso iruditu zaigu lan txukuna dela. Bigarren arrazoia izango litzake planuen erabilera eta oso egokisa izan dela. Hirugarren arrazoia da, nik uste azalpenak igual ja nahiko totela, edo ez dela gero poteoan ibiliko ga eta bakitzue. Eroan bidaue sarixa bi taldek ze lortu daue euren artian oso ondo eskontzia erreleboa, eta lortu daue oso film luze, bi film labur oso onak eta duingo eta LP media. A ber, trofeua. A ber, zai, 30, eta nila sobra nago hemen. Zuen dako erregalo, bai. Maken omenez. Bueno, gu bai, maken gatik, eta batez ere eskerrik asko antolakuntzari, eta epaimaiari, hau den aurrera ateratzearen, eta guretzako beti gozo bat izango da, hemen egotea, eta kaina ematea, nahiz eta edadismo pitin bat somatu noiz benka, baina, bueno, hilarte aurrera, eta eskerrik asko benetan.
Eta hon zer? El gordo. Bueno, epaimahaiaren iritziz, aurtengo pelikularik onena, bai lenguaje sinematografikoaren baliabide ezberdinak oso ondo dominatzen da bezalako, azken urtetan erakutsi dabe, baina batez be gure ustez sinemak edo pelikulak dauken bi balizorik interesgarri izenak, edo interesgarri izenetakoak oso ondo uztartziagatik, bat kritika soziala eta bi emozioen transmisioa, aurtengo irabazliak, Baltzardi. Bueno, eskerrik asko, ez gen espero, gisa esan kalidade oso altua egonda, gustot ez dara erreza izango erabaki honek hartzia, baina eskerrik asko danoi, eta antolakuntzai be bai, ikustia, ez dakit, ni lehen be, esan duztien 18 taldek parte hartu daudiela, eta inbeste jente ez, mundu honetan sartuta, eta inbeste gogo lan honek itxeko, eta eskerrik asko danon partetik, eta placer bada urtero hemen egotia. Bai, hoxe izan da dana, aipaketia berriro datorren urtera begira antolakuntzan lagunketia be badakotzuela, ze laguntza asko bia da. Eta hoxe eskerrik asko, gerturatu zain danoiri, eta danak hor gara oin. Argazki erraldoia oin. Argazki erraldoia. Así que parte hartu oso endanok, Igo, mesedez. Eta argazki xatako. T'ho seguita, t'ho fermata, t'ho baciata, eri piccola, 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 così. M'hai guardato, hai taciuto, ho pensato, son piaciuto, eri piccola, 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 così. Poi è nato il nostro folle amore, che ripenso ancora con terrore. M'hai stregato, t'ho creduta, l'hai voluto, t'ho sposata, eri piccola, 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 sei così. Coccolata, latte, burro, marmellata, eri piccola, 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 così. Che cretino, sono stato anche il gatto mai venduto, ma eri piccola, già, piccola, piccola, così. Tu fumavi 1000 sigarette, io facevo il grano col 3-7,
Poi un giorno m'hai piantato per un tipo svaporato. T'ho cercato, t'ho scovato, l'ho guardato, s'è squagliato. 4 schiaffi t'ho servito, tu m'hai detto disgraziato. La pistola m'hai puntata ed un colpo m'hai sparato. Ah sì? Beh, spara. Spara. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.